euskara nonahi erabil daiteke, baita kanpo espazioan ere. Hemen euskal izena duten 8 objektu astronomiko. Gar, lurretik 26 argi urtera dagoen izarra da, Virgo konstelazioan. Bere inguruan biratzen du zu planetak, zu eta gar sistema osatu. Galdakao, Marteko krater bat da, Zutphen kraterraren ekialdean eta Guseftik iparmende baldera. Ekipatera, Ioko sumendi baten izena da, satelete horretan eguzkiarekin lotutako izenak erabiltzen dira. Merkurion dago Suge Fakula, planeta honetako elementu distiratsu bat. Plutonen, Elkano mendiak aurki daitezke Cthulhu eskualdetik gertu. 2023 Ibarruri, Marteren orbitan dagoen asteroide bat da, Ruben Ruiz Ibarruriren nomenez izendatua. 6.182 Javier Gorosabel asteroide gerrikoan dago, Marte eta Jupiteren artean.